zenide maiteok, guretzako fuerte xamarra dia, gaurren evangelioan entzuten ditugun hitzak, aita eta ma, edo semea edo alaba ni baino maiteago dituena ez da niretzat gai. Jakina oso lotuta dago lehenengo aginduarekin, gauza jangoikoa gauz guztien gainetik maiteko duzu. Eta hitz hauek azaltzeko, evangelio hau azaltzeko oso garrantzitsua da ondo ulertzea, hain zuzen gure tradizioan aitatu den latinez esan ohi da ordo amoris. Ordo amoris esan nahi du gure bihotzeko amodioetan baita ere ordena jerarkia izan behar dela, oso garrantzitsua dela hori. Gu sentimentu asko dauzkagu, maitasun amodio asko, baina haien arten jerarki bat izatea ordo amoris hitz horrekin adirazi izan dana oso garrantzitsua da. Amodioak jangoikoaren borondatean ez daude bata eta bestea elkarren kontra, ez dana daude integratua. Azken batean, jangoikoa da maitasun guztiaren iturria, amodio guztien iturburua da edo izan beharko luke, izan beharko hain zuzen, eta ez baldima da, azken batean horrek adierazten du geure bihotzean badagula purifikatu beharreko zerbait. Arriskua beraz, arriskua ez da mundu honetako gauzak gehiegi maitatzea. Arriskua ez da seme alabak gehiegi maitatzea. Edo gurasok gehiegi maitatu. Ez, hori ez da arriskua, baizik eta arriskua da desorekan egitea. Hain zuzen, arrokeriazko buru estimuagatik edo odolezko sentimentu utzengatik maitatzea edo amodi izatea. Eta horti dator desoreka, horti dator nahastea. Normaletan bi arrazoi horrengatik izaten da, bai arrokeriazko buru estimuagatik, erderaz esaten duguna amor propio, arrokeriazko buru estimuagatik, edo odolezko sentimentoengatik, eta odolezko sentimentua dira, nire haragikoa dena, dana ontzat hartzen dut berak egiten duna, eta nire odolezkoa, nire haragikoa ez dena, tzar gaizki begiratzen diot. Odolezko arrazoia dia horiek, odolezko arrazoiak, eta jakina hori ez dator ordo amoriz delako horrekin. Hortaz bada oso garrantzitsua da hau lertzea. Arriskoa ez daukagun mundu honetako gauzak, pertsonak, zirkunstantziak, jangoikoak eman dizkigunak gehiegi esotegia maitatzen ari. Ez, kontua da desorekan maitatzen degula, jangoikoagan zertatu gabe. Jangoikoari zor diogun maitasunean zertatu gabe. Horti dator gaitza, horti dator barnean zenbaitetan sentitzen dugun batasun falta. Batzutan ikusten dugu bihotza zatituta dagola, hortze dago problema. Bihotza zatituta sentitzen baldima dugu, horrek esan nahi dugu ez daukagula gure amodioak integratua jangoikoagan ez daude integratuak. Grazia hau eskatzen dugu gaurko egunez. Maitatzen dugun guztietan jangoikoaren presentzia izan. Azken batean, maitatzen dugun guztia jangoikoak eman digulako maite dugu.
Eta ez hori bakarrikan, baita ere Jangoikoak emandako maitasunez maite dugu. Ama Birjinari benetan bea ordo amoriz maitasunetan oreka hori bizi izan zuanari, hortarako bizitzeko eredu duguna, baita ere bere bitartekotasuna, bere laguntza eskatzen diogu, beak maitatu zuen moduan baita ere guk maite ahal izateko.